Eta mila esker, euri artean etortzeagatik gure zordu ontara. Literatur zale baten liburua da humanitatearen une gorenak. Ez literatur zale akademizista bat, baizik eta bizitzarako eta biziaren kudeaketarako literatura maite duen pertsona batena. Idazle eta ikertzaile batena. Eta gozatuko duzue, gozatzeko moduan idazten duelako Aritzek, baina batez ere gozatzeko moduan eskaintzen dituelako berak aurkitzen dituen anemenkako perlak eta ñabardurak, batez ere ñabardurak. Eta bueno, 3 editore osatzen dugu gaur maila, eta editore baten editore izateko arriskua bere gain hartzera ausartu dana Gorka berezi hartua dugu. Editore zorrotza eskatzen zuen Aritzen liburuak, berak hala nahi zuelako, baina editore baten liburua izan da, odolkia ordainetan ez da, izaten da, eta hala behartzuenez hala izan du. Gorka editore zorrotza izan da, eta editorea izan da. Ongi etorri izan da dila beraz, bai Aritz, bai bere liburua. Eskerrik asko Jorge hitz horiengatik. Nik liburu honen edizioaz 4 pagos kontu esango nituzke. Lehenbizikoa, arrisko handiko kirol bat egin zuela Aritz Galarragak liburu honen abia puntuan, eta da zutabe bat idaztea astero euskarazko prentsan. Lantegi horretan sartzen denak ez du eduki behar lagun askorik egiteko asmorik, esperientziaz esaten dizuet, baina hasieratik humanitatearen une gorenak desberdina izan da. Nik inpresioa eduki dut testu hauek, bai argian publikatzen joan diren bitartean, bai ondoren liburu hau egiteko landu ditugunean ere, liburu honetan hitz egiten digun idazlea urrengo pantailatik ari zaigula hitz egiten. Hau da, bizigarren pantaila honetan, denok ezagutzen dugu, denok arnasten dugu, nagusi dira iritzi suminduak, hitz handiak, ideia trinkoak, ematen du hori eduki behar dela gaur egun plaza publikoan aritzeko, ez? Halako gogorkeria bat, ez dakit tentsioa, inguru horretan legoken ikuste dut garaiaren espiritua deitu daitekena, ez? Eta aldiz, humanitatearen une gorenakek, eta liburu honetan hitz egiten digun idazleak, beste nonbaitetik nik uste dut begiratu diela azkeneko 3 urte hauei. Eta beste nonbait hori literatura da. Zen saio honetan gai asko ukitzen dira, baina esango nuke tematika guzti horiek zeharkatzen dituen zerbait badagoela, eta hori da begirada literarioa, ez? Alegia, zer baino gehiago nola erreparatu behar zaion liburua dela hau, eta nola horrekin batera norekin. Zeren, ez dakit, horri batzuk horrela begiratzen, Kafka, Safo, Txirbes, Dugas, Montaigne, Petrarca, Bronte, Bachmann, noski Stefan Zweig. Harrigarria da horriotan zenba literatura kondentsatzen den, eta nola dagoen txirikordatuta eguneroko bizitza arruntenarekin, ez? Zen, uste dut, eta hor, Jorgek ere aipatu du, hori dela humanitatean une gorenak honen balore handietako bat. Edozein irakurle gozatu eta ulertzeko moduan ari zaigula idazlea, naiz eta aipatutako referentzia literario horiek guztiak erabili, ez? Esango nuke ere bai, irauteko asmoa duten testuak direla, liburu honetan publikatutakoak. Eta horretan ere badagoela gaurko garai honen hildo nagusi horretatik nahiko aparte, disidente, Jorgek esandakoari helduz berriz ere. Nik uste dut, bapateko ustualdiak, inpaktu biralak eta horrelako logikak nagusi direnean, testu hauek arnaz luzeago bat dutela, eta ez dela liburua lehen irakurketan agortzen dena, ez? Badauka liburuak, beste liburu batzuk irakurtzera eramaten zaituen liburu horietako da, eta haiek irakurri ondoren berriz ere itzuli zaitezke hauetara, eta, potentzialki irakurketa infinituak izan ditzaken saiakera bat daukagu,
naiz eta, bueno, bere itxuraz gauza lan labur bat izan, ezta? Bueno, buru hauste handixe hamarren ondoren erabaki genuen testu hauek aurkezteko modua, bueno, buruan izan genuen beste antolatzeko modu bat, azkenean ordea kronologikoki aurkeztea adostu genuen, bueno, liburuaren osotasunarekin bat etzetozen testu batzuk kenduz. Ez dira asko izan, kendu diren zutabeak, eta nik uste dut horrek ere erakusten duela, bueno, hau nahiko hasieratik zutabe bat baino gehiago atalkako saio bat izan dela, ez? Eta, bueno, bukatzeko azken nota, nik uste dut bi modutara irakurri daitekela liburu hau. Bat da, hasieratik bukaerara jarraian irakurtzea, baina badago aurkibide analitiko bat ere liburuaren amaieran, eta horrek aukera ematen dio irakurleari, bueno, gai zehatzetara joan eta nolabait liburua saltoka irakurketa hain lineal bat egin gabe. Nik uste dut bietara funtzionatzen duela eta hori ere badela liburu honen aspektu interesgarri bat. Eta bueno, edizioaren aldetik hau litzateke, beraz hitza aritzi pasako dioz, uste dut berantzutera etorri garela ona. Egunon guztioi, onatortzeagatik mila esker zuen presentziagatik. Egun ezin pozgarriagoa da, niretzat, denbora, energia eta burua uste bat baino gehiago kendu eta eman didan liburu bat, humanitatearen une gorenak. Alberdania, orain aitortuko dut, oso argitaletxe importantea izan da nire bizitzan, nire bizitza literarioa, nire heziketa sentimentalean esan dezagun. Alberdania jaio zen 1993an eta ni neure literaturara garaitsu hartan jaio nintzen, beraz ibilbide paraleloa esan dezagun daramagu argitaletxeak eta irakurle xume honek. Lehenengo eta behin izan beharko nuke, hori ez da, nik zutabe bat neukan, izan daiteke interbentzio labur honen izenburua, ez? Nik zutabe bat neukan argia aldizkarian, 3 denbora aldiz astero publikatu izan dut bertan zutabe bat guztira, 150 inguru izango direla pentsatzen dut. Eta izenburua justu liburuaren zuen, humanitatearen une gorenak. Nik noski izenburuari ukitu ironiko bat, eman nahi nion, eta pixka bat hitz egin, gaur egunean giza jendeak dauzkan joera eta ekintza absurduen ganako jaidura horietaz, hau da pixka bat, giza jendearen absurdutasuna hitz egin nahi nuen zutabe horretan, eta uste nuen materialik eta ez hitz dela faltako, baina oso argi neukan ez nuela hitz egin nahi aktualitateaz. Hau da, hasteko iruditzen baitzait, halako zutabeak ugari direla euskal prentsan, hau da, bere halakoaz, azken notiziaz, inpaktuzko gauzez hitz egiten duten zutabeak. Eta nik pixka bat, beste arnaz bat izango zuten zutabeak idatzi nahi nituen. Baina oso azkar egia da ikusi nuela zutabeak eta ia nahi gabe ere beste gauza bat bilakatzen hasi zirela. Definitzen zaila izan daiteken beste gauza bat, baina saiatuko naiz jarraian definitzen. Baina oso azkar hasi ziren bilakatzen pixka bat irakurtzen dituen gauzen eta liburuen eta testuen gaineko hain zuzen zutabeak. Uko egin gabe noski hasierako asmoari, eta batez ere hori, orain fermuago oraindik, aktualitateaz ez hitz egiteko konpromiso hori. Baina nire buruan hasi zen ere bait zuk esan duzuna, Gorka, pixka bat nahiko hasieratik, liburuak pixka bat liburu bat osatzen ariko balitz bezala, hau da, entregaka, publikatzen doan liburu bat balitz bezala. Pixka bat garai batean folletoiak eta nola egiten ziren, prentsan paperezko egunkarietan eta publikatzen ziren, eta gero askotan bukatzen duten liburu formatuan, baina liburu honekin ere hori pasa zait, pixka bat hori, eta noski gero egonda, edizio lan Gorkari pixka bat kontra esanez, xumea ere bada, apala esan dezagun, baina egon da edizio lan importante bat. Ez ditugu bakarrik 15-20 bat zutabe kanpoan utzi, pixka bat liburuen tonu orokorrarekin bat zeto zenak, edo zuzenean maila ematen ez zutenak, edo gero ere egin dugu zutabeak edo jada testuak, zutabeak baino jada testuak zirenak, josteko lan bat, bateratzeko lan bat,
errepikapenak ekidin ditugu, referentziak nolabait egin, aurreko testuei, eta orduan pixkat hain arteko elkarreragina nolabait sakondu dugu, ez? Eta azken batean liburu bat osatu dugu, ez? Liburu bat osatzeko lana hartu dugu, ez? Ez da erraza, gauza bat baino gehiago izan daitekelako, ez? Hau da, bueno, nik uste dut badela, adibidez, kronika bat, ez? Azken 3 urte hauena, ez? Bueno, noski oso kronika berezia, esan dezagun iragazi bat baino gehiagotik pasatuta, ez? Esan dezagun literatura iragazitik, eta ni neu naizen idazle honen iragazitik, baina kronika bezala ere har daiteke, ez? Azken 3 urte hauena, edo inkluso, hori, egunkari edo eguneroko batena ere bai, ez? Baina saiakera literario bezala aurkeztea, bueno, adostu genuen, hain zuzen ere, genero oso zabala delako eta bere baitan har dezakelako ia edozer, ez? Nik bai azpimarratuko nuke ez duela ezer saiakera akademikotik esan dezagun, ez? Ez tonua askoz ere atseginagoa du. Eta gero gaiengatik ere bai, bueno, gaiak anitzak dira noski, Jorgek esan bezala gauza gorenak aipatzen dira, ez? Baina gauza gorenak, nire kasuan dira hori gauza arruntak, ez? Egunerokoak. Eta horregatik hain importanteak, ez? Baina, tira, liburu honetan hitz egiten da ardoaz, hitz egiten da siestaz, hitz egiten da paseoaz, hitz egiten da nahi bauzue gauza potoloago, ez? Bizitzaren ustezko laburtasunaz, edo bidaiatzeaz, edo, bueno, hainbat gauza, ez da? Beraz, gaien aniztasunean ere, ez dauka ukitu esan dezagun akademiko hori, ez? Eta, bai ordea da, saiakera bat nik uste duz, gai batzuen gaineko hausnarketa bat planteatzen da, atzean dagoen egilearena, eta gero uste dudalako gonbidatzen duela ere bai, irakurlea, bera, hausnar egitera, eta beraz, hor kokatuko genuke saiakeraren esparruan, saiakera, izen, kasunetan, bai, oso goren bat jartzearen, pixka bat Montaignek ireki zuen bide hartatik, noski askoz ere modu humilago batean, baina bide hori jarraitu nahi izan dut, ez? Eta eskerrak batez ere, maila hau nirekin konpartitzen duten Gorka eta Jorgeriz, biak gabe liburu hau gaur legoke hemen, ezta? Beraz, eskerrik asko berriz ere, orain jende gehiagoren aurrean, pribatuan esan izan dizuet, eskerrak eman dizkizuet, baina orain testiguekin eta guzti.